Hamabostean behin, hil eta biziko musika pilulak Patxi Lurrarekin. Sarritan eskatzen digute prozesuak gehiegi ez luzatzea, bizitzarenak eta heriotzarenak. Tratamenduekin eta probekin ez jarraitzea, sufrimendua alferrik ez luzaraztea. Beste batzutan, ordea, irautea garrantzitsua izan daiteke paziente edo familia batentzat. Guk ulertu ala ez, ala errespetatu behar dugu. Miren Narbaizaren hitzetan, zuk ez duzu entzun nahi harmoniarik gabeko kantarik. Ziur aski, ez dugu harmoniarik gabeko bizitzarik edo heriotzarik nahi. Zertarako jau.
Zenbat, zertako eta zergatik norberak erabaki behar du. Eta guk, kanpokoek, errespetatu. Erantzuna jakin barikpe.